Jubilatu ezkero, gizarteari ezin diogula gehiago ezerreman uste alduzu. Begirada hori adinkeriari lotuta dago, eta erabat ezabatu behar dugu gure ingurutik. Jubilatzen garenean, eskubide guztiak dituzten pertsonak izanez jarraitzen dugu. Eta gizartean, beste rol batetik, baina asko aportatuz jarraitu dezakegu. Adinekoa naiz, zu bezalaxe. 1 de octubre, Día Internacional de las Personas Mayores. Soy mayor, soy como tú. Por una sociedad amigable y cuidadora con la edad.